Kaixo, egunon guztioi, ongi etorri enpresarian webgune honetara. Dakizuen bezala enpresarian egitasmoa bai Euskara Elkarteak kudeatzen duen proiektua da, eta gaurkoan Jokin Ibarra eta Asier Garaiarrekin egongo gea. Jokin eta Asier Euskal Herriko K-bat taldeko edo elkarteko kideak dira, eta azalduko digute zertan ari dira, zertarako sortu zuten elkarte hau, nola sortu zuten, ze zailtasunak dituzten elkarte hau garatzeko, eta gaur egun nola ari diran pixkan nazioarten eta kirol hau edatzen eta zabaltzen. Orduan, beraiekin utziko zaituztet, dakizuen bezala saioak 15 minutuko iraupena izango du, Asier eta Jokin arituko dira, pixkat, esan bezala, K-bat kirola zer dan eta elkartea zer dan azaltzen, eta bukatzen dutenean, galderak egiteko tartetxo bat izango ez. Orduan, animatzen zaituztet galderak egiten eta pixkat beraiekin interaktuatzen. Bueno, kaixo. Kaixo, egunon denoi. Egunon guztiei. Bueno, Asier Garaiar, Jokin Ibarra, eta, gu EHK bat bezala hasi ginen, asoziazio bezala, kirolaren, K-bat kirolaren munduko arloan edo, eta, pixka bat esplikatuko dizuegu, zegean, zelburua dauzkagun, eta, galderaren bat baldin badaukazu edo, egitea badaukazue. Pixka bat igual nola hasi ginen, komentatuko deu, eta hasi dana, hasi ginen, Rigako gonbidapen bat jaso ondoren, ikusi genuen, hori, neukagun representazio hori egitea, atzerrian, gure kirolakoa representazio hori egiteko. Eta hori egiteko, elkarte bat, pentsatu genuen sortzian. Eta elkarte hau, hasi ginen, ezagutzen gehan guztiok, pixkanaka hitz egiten, eta pentsatzen nola hasi behar ginen, eta zer egin behar genuen, aurreka botatzeko. Eta gogoekin hartu genuen, eta gure helburua hori sortzia eta sortu egin dugu, Eta hori gaur egun Euskal Herriko 30, 40 talde o klub geha sartuta barruan. Gutxi gora bera, hortik izango. Eta horre barruan, kirolari egiten duen kirol hau asko geha barruan. Lehenbizi pixka, gutun hori hartuta gero, ezin genuen hori guzten pasa, eta pasatzen guzten markatu. Eta, printzipioz berria gera mundu honetan, baina esan nahi dut asoziazio mundu hauetan eta bar. Eta, printzipioz asoziazio bat egin genuen, EHK bat, eta, Rigako txapelketara juteko, klub batzuen artean, orain geran kluben artean, txapelketa bat antolatu genuen, eta 3 ordezkari bidali genituen arean, Rigara. Gure ustez, euskera, euskal kultura, euskal kirola eta euskera kanpora internazionalki ikusteko zegean nola hitz egiten dugun, eta nola ere kirola egiten dugun ikusteko, ezin genuen hori pasatzea, ezin genuen onartu. Gaur egun, hori esateko, Euskal Herrian nivel oso altua ikusten dugu, eta hori ezin dugu guzten egiten, egin behar dugu hori aprobetxatu eta kanpoan erakustea zeintzuk geha eta hemen gaudela, kirol hontan eta mundu hontan, eta oso aukera oso ona iruditzen zaigu sorpena hau horrea botatzeko. Eta gero, hau dena beti behintzat gure aldetik sentimendu bezala azkenean euskalduna geha, kirola euskeraz egiten saiatzea, zatik baita ere egia da, geroz eta errealitate sozial bada, azkenean kanpotar jendea ere badago hemen bizitzen geroz eta gehiago, eta orduan
beraiekin ere, hemengoa baldin badia, kontatzen du. Nik anekdota bezala, kontatuko izuet, adibidez, nik Marrokoseko jendia dakat entrenatzen, eta nik klaseak, saraitzen ez, hitzak eta mugimenduak eta teknika guztiak euskeraz esplikatzen o erakusten ez. Eta egia delanak, denborakin ikuste ditut, ja, kanpotan jendia, igual, gaztelaria oso justu dibiltzen diala, baina ja, euskera esan da. Porque, claro, ditutzen dira hitzak, euskeraz, klasiko euskeran, nola hola ematen da, eskerra eskubi ez dakiz eta badakie eskerra eskubi eta beste era batea, Bueno, gainera hori kulturalki ere pentsatzen dugu polita dela eta ondo etortze dela. Eta, bueno, guk Euskal Herria bilatzen dugu, eta Euskal Herrian realitate asko daude eta kultura asko daude eta denak ongi etorriak dira. Bueno, gero eskertu nahiko genuke baita ere, hasierak zaila dira eta oraindik zaila dira. Baina, bueno, Jon Redondorekin adibidez Euskal Gobernuko kultura eta kirol arduraduna edo, asko lagundu du gaituzte, eta legalki forma berri bat, progresio bezala edo hartuko genuke edo. Orain arte asoziazioa ginean, EHK bat, eta orain beraiekin elkarrizketak izan ondoren eta berria da, orain kirol elkarte bezala gaudela. Kirol elkartea Kabat Global Euskadi da, eta, sin más, bakarrik izen aldatu dugu eta orain elkarte geha. Zer dauka honek, positiboki edo, orain arte diru laguntzak ez dauzkagu. Egia da, hasi gira danak, gure potxetitik danak jartzen, denok aztekean bezala, ez? Gure esfuertzuakin eta gure goguekin, ez? Eta, bai talagiak, kirolariak, ez? Bultzatzeko eta aurrera botatzeko eta kanpoa bidatzeko, diru asko dela. Eta eskertzen dela hori, laguntza horiek, ez? Orain arte, esan bezala, gaizki dago igual esatea, baina gure poltsikotik, eta gure poltsikotik esan nahi dut, gure asoziazioko poltsikotik atera direla diru kontuak, Rigara juteko pasaden urrian, munduko amateur txapelketara, eta orain, asteburu honetan, Euskal Herria Kabat modalitatean, Irlandan dago, Dublinen dago, munduko txapelketan. Esplikatzeko Kabat zer dan, zer egiten dugun aurrera. Kabata, kickboxinga asko gehiago ezagutzen dela, ez da kickbox. Karatetik dator azken. Karatetik dator. Muay Thai eta karatetik ez Kyokushinkai. Da antzeko bat, karateko antzeko bat. Eta Kyokushinkai hortika sortu zen kabateko modalidadean. Laroita, sortzia. Hori da. Eta hori, hankak eta belaunak erabiltzen den teknikak erabiltzen dira, eta eskuak, boxeo, hankak eta belaunak, ez? Muay Thai antzeko bat, baina ukonduak ez dira erabiltzen. Eltzia klintxa deitzen dena, badakazu eltzia, baina ezin dezu lurrea bota, o proiektatu sanda, o beste teknikak bezala, Muay Thai bezala, ez? Eta arau batzuk daude, kirola bezala, logikoki, arauak daudera. Beste da gaizki. Eta kirola, hola, boxeo, jendia esautzeko, boxeo eta taekwondoko mezkla bat, gehi belaunak sartuta, ez? Hori da Kabat. Gero, kirola, pixkat, ulertzen dugu pixkat igual, fama txarra daukaten kirolak edo, baina... Pixkarak juten da. Aldatzen nahi da, oain telebistakin pixkat aldatzen nahi da. Fama txarra hori, jende ona gehiaga, ez azken. Hori da, eta normalian... Ona ez eta jatorrak, ez. Normalian, jotzen gehan eta
azkenean dena besarkada batean geratzea. Eta Eta rugbyan bezala adibidez, batea jutegea garagardo bat hartzea, batea jutegea faltzea, batea entrenatze deu, batea parre egiten deu, eta batea negarre egiten deu. Eta laguntzen dea, eta oso kirol noblea da. Eta gaina, gure helburua hori da, kirolki egitea, kirol moduan egitea, baina errespetuakin, eta azkenean baita ere, umei eta gaztei eta heziketa bat bezala ematia, ez? Beti errespetuaren barruan, eta, disiplina bat, hori da, eta azkenean bizimodu bat bezala, ez? Kirol bizimodu bat, edo horrelako zerbait ezago nuke. Eta, orain kirol elkarte bezala, espero deu, erakundeak eta kolaboratzea, mesedez. Beste nota bat jarri nahiko nuke adibidez. EHK baten barruan, 30 eta 40ko klubeko artean, lehendabiziko 4 entrenadore ofizialak, titulua daukatenak, EHK baten barruan daudela. Eta euskaldunak, Eta euskaldunak. Hemen Euskal Herrian, Eta arbitroak baita ere. Orduan, diru laguntzen asuntoa, hemen gaude, norbaitek gurekin edo lagundu gaitzake edo nahi badu. Bai. Adibidez, praka batzuk atera ditugu. Eta merkiak, Merkiak, hori da. Hauek, adibidez, Irlandan noain Dublinen dabiltzanak, hauekin dabiltza, Buda marka, apertura honak, uste polita diala, 36 euro, ez da inbestekoa. Eta, bestalde ere, hori, Euskal Gobernuari eta instituzioei pixkat laguntza eskatu zatikan egia da, urte baten baino gutxiagoko denboran bi kompetizio internazionaletan gaudela, Euskal Herria bezala onartuak, munduko kabateko federakuntze bidez, eta ezin degula hau uzten pasa. Orduan, honetaz aparte, orain ere laguntzak azidea kolaboradore batzuk dauzkagu, Tolosako lanbide ikastola, gastroleku elkartea, Stock Factory, arropakin, Onura zerbitaldea, Bizkaitar enpresa bat, Aratzen erretegia, haupa Aitor, haupa Xabi, haupa Iker. Donostiako Bigarako auzoan, eta, bestalde baita ere, esan nahiko genuke, dena ez dela inpolita, eta injerentzi batzuk ere edukitzen nahi dira, tamalez, ez genuen honi buruz hitz egin nahi zatik, ez da gustokoa, eta guk azkenean nahi duguna da, kirola egin, gure bide hartu, besteena errespetatu, baina bestek ere gu errespetatzea mesedez. Ez boikoteatzea, ez gezurrik ezatea, ez mehatzuik ematea, eta hori konkretuki gertatzen ari zaigu, laguntzea, bultzatzea, ez atzeaka botatzea, ez? Edo ez badute laguntzen behintzat gure bidea uste egiten, hori da. Eta, tamalez, Euskal Boxeoko Federazioari buruz ari dira, eta, mesedez, utzi gaitzazue bakian. Bestalde, Bixintxo Bilbaorekin ere hor gaude, santzioak kendu diote, baino horrelako gauzak ezin dira onartu. Bixintxo ere gurekin dago, oain pozik dago, zigorra kendu diotelako, baino, horrelako situazioak edo ezin dira onartu. Azkenean euskalduna dea, euskera bultzatu behar dugu, internazionalki gabiltza, eta gure nortasuna ez dugu galdu nahi, eta ez dugu galduko. Eta ingerientzien buruz, ez ditugula gehiago onartuko, ez dugu
hortan sartu nahi, baino ez ditugu gehiago hartuko eta egin beharrekoak egingo ditugu. Eta tamalez horrela da, orduan mesedez, utzi gaitzazue pakian, eta zuen lana egin, zuen bidea egin, eta guk gure egingo dugu, eta denak laguna. Vale? Orduan, ez dakit, uste horrela nahiko ondia aurkeztu gehala, eta edo zein gauza balin daukazue, Facebooken, Instagramen, gure webgunean, edo, bueno, behar dezuena, edo jakin nahi dezuena edo, edo probatzia. Edo probatzia. Ez da, inoiz ez da, berandu hau probatzeko ez da. Handia harritzen da asko, ikuspuntu badakae eta geoprotzen Nik pentsatzen nun... Ez da violentzia, azkenean laguntasuna da. Así que hori, bueno, gustatzea opa dizugu eta mi esker, arretagatik, eta beste bat arte. Hori da, mi esker. Vale, bai, jode.